Ongi etorri. Hau Gipuzkoamatik da. Gipuzkoamatik, Gipuzkoako foru aldundiak eskaintzen dituen datu irekien eta zerbitzu digitalen direktorioa da. Datu irekiak, zerbitzu digitalak, APIak, zatoz gurekin eskaintza berri hau ezagutzera. Hemen zaude, beraz internauta zara. Gipuzkoako foru aldundiak orokorrean eta kultura eta euskara departamentuak bereziki, aspalditik eskaintzen ditu hainbat webgune interneten ibiltzen garen ontzat. Koldo Mitxelena liburutegiarena edo gipuzkoakultura.net adibidez. Azken urteotan, internet erabiltzeko moduak asko aldatu dira, eta erabiltzaile izatetik parte hartzaile izatera pasatzeko aukera berriak sortu dira. Eta baita sortzaile edo editorea izateko. Bloga sortu nahi duzu? Eta zure bloga entzun nahi duzu? Zure elkartearen edo enpresaren webgunea aberastu nahi alduzu. Adibidez, mapa interaktiboak integratuz. Hemen aurkituko dituzu foru aldundiak sortzen, biltzen, antolatzen dituen edukiak eta baliabideak zure lana errazteko. Publikoa, guztiona. Publikoa, guztiontzat erabilgarri. Datu irekiak. Zure etxea jantzi nahi duzunean, altzari berriak sartzeko, posible duzu motozerra hartu eta mendira joatea zuhaitz batzuk botatzera. Ez da aukera erakargarria, ez da? Hala eta guztiz ere, horrela egiten da askotan webgune bat sortzeko edo txukuntzeko. Materialaren bila joan interneteko basora, motozerra beharrean, Google eta moztu eta itxatxi erabiliz. Zenbaitetan basoa pribatua edo publikoa den ondo jakin gabe, alegia, erabilpen baldintzak ezagutu gabe. Bai, zalaparta sortu da jabetza intelektualaren inguruan, ez da? Ba foru aldunditik gauzak erraztu nahi ditugu. Abia puntu bezala, baso publikoa zein den eta nola erabil dezakezun argitu dugu. Creative Commons baimenaren aldeko apustua egin dugu edukiak askatzeko. Beraz, egur bila basoan sartzen zarenean, badakizu zer ebaki dezakezun. Baina haratago joan nahi dugu. Egurra baino, oholak eskaintzen ditugu. Berdinduak, lehunduak, erabiltzeko prest. Datuak, edukiak bezala, prestatu egin behar dira. Formatu estandarrak erabiliz adibidez. Liburutegiaren katalogoa erabiltzeko ez duzu ezer jakin behar. KMliburutegia.netera joan eta han erabili. Baina katalogoaren datuak zure literatura bloga gorpuzteko erabili nahi badituzu, datuak eskuragarri dituzu nahi duzun moduan erabiltzeko formatu estandar batean. Zerbitzuak, APIak. Buf, bai, altzariak egiteko oholak erabiltzea gauzak errazten ditu. Baina hala eta guztiz ere, benetako artistak behar dira lana horrela egiteko. Ipar Europako multinazional batek munduan zehar erakutsi du, guztiok garela altzariak egiteko gai, oholak albora utzita, kit bat erabiliz. Interneten ere, badaude baliabide batzuk webuneak egiteko eta tuneatzeko kit estiloan. APIak deitzen dira. Seguru, mapak ikusi dituzula hainbat webgunetan azken bolada honetan. Mapak sortzea eta batez ere mapa interaktiboak ez da lan erraza. Zure blogean, zure Donostiako eraikin gustukoenak zeintzuk diren mapa batean erakusteko, ez duzu maparik sortu behar. Nahikoa duzu, foru aldundiak bildu eta mantentzen dituen mapak erabiltzea. Erraza da, programazio pitxin bat egin behar da. Tira, eskrunkan abork apalategi hori montatzea bezalakoa da. Tresnak behar dituzu, baina ez duzu arotza izan behar. Sartu eta esploratu. Zure webguneari ahotsa emateko, argazki albuma sortzeko, geokokapenak markatzeko, beste hainbat funtzionalitate ere aurkituko dituzu gure zerrendan. Kode irekia, aplikazioak. Gipuzkoa 2.0 programan landu ditugun tresnak eta webguneak erabili nahi dituzu? Agian tresnak moldatu, kustomizatu eta zure elkartean erabili? Zerrenda aztertu, kodea hartu eta erabili. Enaiz ez blokaria, ez webmasterra. Zertan laguntzen dit kontu honek? Dekoratzaile bat kontratatzen duzu zure etxea jantzteko. Eta inoiz ez duzu armairurik montatu. Hori da, gehienok bezala, ez zara ez blokaria, ez webmasterra. Eta programatzen ez dakizu. Zergatik da zuretzat Gipuzkoamatik onuragarria. Webgune gehiago eta erakargarriagoak izango dituzulako bisitatzeko. Zure herriko norbaitek izango du ideia bat. Eta hemen eskaintzen ditugun tresnekin, ideia hori webgune batean gauzatzeko gai izango da. Agian, zure herriaren historia kontatuko du argazki zaharrak erabiliz. Eta zuk, historia hori irakurri eta gozatu.